Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatu hori izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Aina hundita eder zaitugulako, gorazu, bereinkatu azu, gorespen zuri, auspez agur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bitots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, gaurko egunez, haurtxo errugabe martiriek zure aintza aitortu zuten, ez hitzez, heriotzaz baizik. Egizu guk ahoz aitortzen dugun sinismena, bizitza guztiaz ere ager dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan apostoluaren epistolatik. Senide maiteok, hau da, guk Jesu Kristori entzunik, zuei hotsegiten dizuegun berria, jangoiko argia dela, eta harengan ilunik bat ere ez dela. Harekin elkartasunean gaudela esan, eta ilunpetan bagabiltza, gezurra diogu hitzez eta egintzaz. Baina ura argitan dagoen bezala, gu ere argitan bagabiltza, bata bestearekin elkartasunean gaude, eta haren seme Jesusen odolak pekatu guztitik garbitzen gaitu. Pekaturik ez daukagula esaten badugu, gure buruak engainatzen ditugu, eta ez dago egiarik gugan. Gure pekatuak aitortzen baditugu ordea, leiala eta zintzoa denarek barkatuko dizkigu pekatuak, eta gaiztakeria guztitik garbituko gaitu. Pekaturik ez dugula, egian egin esaten badugu, gezurti egiten dugu jangoikoa, eta haren hitza ez dago guregan. Ene semeok, pekaturik egin ez dezazuen idazten dizuet hau. Hala ere, norbaitek pekatu egiten badu, hor dugu gure bitarteko aitaren aurrean Jesu Kristo zintzoa. Bera da gure pekatuen ordain oparia, eta ez gure pekatuena bakarrik, baita mundu guztiko pekatuena ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa. Gure bizia hegaztia bezala da iesi. Jauna gure alde egon ezparitz, gizonak gure aurka oldartzean, bizirik irentsiko ginduzten orduan, haien sumina gugana goritzean. Gure bizia hegaztia bezala da iesi. Sarea zeharo eten da, eta gu honez atera gera. Gure laguntza jaunaren izena, zerurrak egin dituenarena. Gure bizia hegaztia bezala da iesi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Magoek aldegitean, jaunaren aingerua agertu zitzaion Joseri esanez, jaiki zaitez, hartu aurra eta ama, eta zoaz, ies Egiptora, eta egonan nik esan arte. Herodes aurra hil nahian ibiliko data. Jaiki zen beraz Jose, hartu zituen aurra eta ama gabez, eta Egiptora joan zen eta han egon. Herodes hil arte, horrela, bete zen profetaren ahoz jaunak esandakoa. Egiptotik dei egin nion nere semeari. Orduan Herodes, magoek iruzur egin ziotela ikusirik, biziro asarretu zen, eta Belenen eta inguruetan 2 urtez berako ume guztiak hiltzeko agindu zuen. Magoengandik, jakindakotik
adin hau gutxi gora bera erabakiz. Ordua bete zen Jeremias profetak esana, oihu bat entzun da Raman, negar eta garrasi ugari, Rakel da bere umeengatik negarrez, eta ez du poztu nahi ez baitira bizi. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, haurtxo errugabe santuak ari gera ospatzen, zuzen ere inozenteak, Herodesek, Jesus hil nahiez, Jesus ezagutu gabe, baino haituzulako mago batzuk etorri zirelako esanez, errege handi bat jaioko zela Belenen, eta, Belenen galdezka non jaioko zen, izar bat isegika, eta orduan bertako jakintxuek eta Biblia eta ezagutzen zutenek esan zuen Mikeas profetak zioela salbatzailea jaioko zela Belenen. Eta horregatik inguruko haurtxo guztiak hiltzea erabaki zuen Herodesek, beste erregerik jaio etzedin, edo bera baino handiagorik egon etzedin. Eta gaurkoan ospatzen ditugu, Biblian agertzen direlako, Evangelioan agertzen zaizkigulako, haurtxo errugabe santu guzti hauek. Jesusengatik hil ziren jakin gabe ere, baino Elizak martiri bezala konsideratzen ditu sentido honetan. Esan genezake, Jesusen ondorengo lehenengo martiria San Esteban izan duzela, dela 2 egun ospatu biluna, baino Jesusen aurretik martiri bezala, zentzu zabalean behintzat, haurtxo hauek ere modu hortan konsideratzen ditugula. Gaurkoan, haien laguntza eskatzen dugu. Jangoikoaren aurrean, gure alde egin dezatela. Eta baita ere, gaurko egunez, kontutan izaten ditugu, ukitzen dugu bizitzak ze garrantzia handia dauken, edo behintzat kristauok nola estimatu behar dugun bizitza. Jangoikoaren doaia handi bat bezala. Sortzetik, amaren sabelean sortzetik, modu naturalean hil arte. Hoxe da, baita ere guk estimatuz, eta eskatzen diegu laguntza, eta haurtxo errugabe santuei, eta estimatu dezagula. Jangoikoaren gandik datorkigun bizia. Egin dezagun otoioz. Onar jauna zure herriaren emaitzak eta misterio honen bidez ezaguerarik ez duten aurrak ere salbatzen dituzuen ezkero garbi gaitzazu Eukaristia maitasunez ospatzera gatozeno Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri. Gizon egin denitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan, eta orain jainko agerian ezagutzen degularik, berak eramaten gaitu, ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua dira guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu badago gitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data,
itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztiontzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin apostolu santu egin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semeiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jangoiko guztituen horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldian eman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen Jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak, jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen etxean sartzeko, baina santzazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Kristo jaio berriaren graziaz, zeruko koroia eman zenien, zure semea bere nahoz aitortu ezin zutenei, emaiguzu zure salbamen betea, haurtxo irrugabe martirien egunean, janari santua hartu degunoi Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espiritu. bedeka zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Amen. Zatozte Krista bihotzak posturik, zatozte guztiok belenera. Jaiodan gure Jesus ikustera, jauna gurtu dezagun,
jauna gurtu dezagun, jauna